tabua pixka galtzen ari dela, zen lehen ezen deus hitz egiten, eta orain geroz eta normalagoa da, gutxienez, igual ez hitz egitea zure eraztotaz eta baina problema hor dagoela plazaratzea eta esatea, osea, lotxik gabe esatea psikologora noala edo zer gauza, edo ez nago ondo, edo askoz gehiago entzuten da, eta bai sare sozialetan eta bai pertsonan pues askoz gehiago hitz egiten da eta garrantzi askoz gehiago ematen zaio. Bai, gehiago hitz egiten dela, baino iruditzen zaite, oso modu orokorrean hitz egiten dugula, ez dugula hitz egiten benetan, bueno, edo nire inguruan, benetan arazo konkretu baizik eta hitz egiten dugula osasun mentalaren inguruan, ba, oso gauza orokor bezala badela lehenengo aurrera pausu bat, baino ez duela benetako arazoaren sozializazio bat ekartzen. Egia da, osasun mentalaren egoera duela ez dakitzen bat urte, pues, lotzetzen baita ero egotearekin, edo orduan ikuste sortu dela beldur bat, ba, ja adibidez duela ez dakitzen bat urte antxitatea sentitzea edo ematea paniko atake hoitako bat, igual ja lotzetzen duen, ostra, igual hain ez erotzen, ez dakit. Orduan ikuste badagoela oraindik beldur bat lotzen gaituna ez kanporatzera barruko sentimendu guzti horiek. Errealitate bat da, psikologo pribatuak azkenan askoz aurrerapen gehiago euki ohi du, zeren publikokoak kasik ezin du egin psikoterapia. Ezin du datengatik eta maiztasunagatik, ba, azkenan eukitza hitzordu bat bi hilabetean behin edo, pues, bai lagunduko du, baina lagunduko duna benetan da pribatuan eta diren preziekin, ba, ezin du edo norrek ordaindu. Osa, orain azkenan bizigera gizarte batean ezagiten premiatzen dela asko produktibitatea edo izatea produktiboa, eta nik uste baditula alde honak, porque, bueno, gauzak egitea ba ondo dago, ba hori, ba, kirola, ikasketak, lana, tal, baina nik uste ari gara iristen nivel batera izan bargela oso produktiboa, geratzen bazera arratsalde batean etxean nahi duzulako, pues, gaur gatuko naiz pelikulak ikusten. Geratzen zalako etxean, ja, ba ez dakit, eta ez norbaitek esatizula joze alperra zaren, igual ja da bakoitzak, pentsatzen, ostra, eski gaur ez dut ezer egin. Eta orduan nik uste ja horrek egiten digula gaizki sentitzea. Itxasadarra.